prospekzio soziologikoen kabineteak emandakoak, bai? Pandemia horretik egiten zen jarduera fisikoa eta oraingoa, gehiago, gutxiago edo zenolako ondorio. Bataz beste ikusten da 29 batek gehiago egiten hasi zala pandemia ostean, bai? 16 batek gutxiago orokorrean, termino orokorretan ari naiz, ados? Kontuz, abisu bat, urdinan azaltzen den guzti hori berdin egiten dutela, ez dakit berdin dan ezerrez, gutxi, ala asko, bai? Hori jakin beharko litzateke, baina badakigu dena delako ohitueretatik, gehiago gutxi batzuk egiten hasi ziala, eta gutxiago beste batzuek. Eta bereziki gazten kasuan, 18-29 urte bitartekoen kasuan, hor galera nabarmena da, bai? Horrek ze pentsatu eman behar digu, hemen hitz egin badugu gaztetxoen garrantzia. Bai? Ez naiz, Beste eraldaketa batzuek norberak irola eta jarduera fisikoa egiteari dagokion moduetan, bai? Gorantza egin duten errealitate batzuk bakarrik, bai? Isolatuagoak egon behar dugu. Bakarka egiten duten pertsonak ikusi dezakegu hemen 2017tik 21 zertxobait igozala, bai? Eta familiarekin, egia da familiarekin hainbatetan elkartu gaituela, bai? Askotan gure elkarbizitzako nukleoa izan dalako. Eta hori bat dira bi errealitate, bakarka gehizio eta familiakoekin gehizio ere bai. Kontrakoan berriz, lagunarteko kirolak, gutxiago. Bai? Horrek mugatu du, azken batean gure nukleoan esate genuen moduan, eta baita ere taldean edo taldeko kideekin, jeitsiera dinamika hori. Non egiten dugun, aipatzen zen ere, aire librea. Eta egia da, kirola eta jarduera fisikoa hein handi batetan balio izan du kaletik atera izateko. Ordutegi ezberdinak geneuzkanean ere, kirola egiteko erabili zitezken, ez edo zer gauzatarako. Nik kriminologiako graduan emate ditut eskolak Donostian eta ikasle batek gradukarako lan egin zuen udaltzaingoarentzako zenolak kudeatu zituzten kirol praktikak pandemia edo itxialdi tarte horietan, bai? Eta, klaro, kasu askotan, tontakeri bat irudituko zaigo, baina udaltzainik zeukaten arazoa zen, egiaz, pertsona horiek egiten ari ziren hori, kirola zan ala ez definitzea. Bai? Emakume horiek pasiran, edo gizonezko horiek pasiran kontxatik aurreatatza, zer? Kirola egiten aizian, ez? Udaltzaingoaren arabera, bai? Lelakeri bat eman lezake, baina ez da inolako lelakeri bat. Hemen portzentai txiki bat irudi askunde hori, baina etxean, 2tik 6 pasadea. Txikia da, bai, portzentai oso bazterrekoa litzateke, baina horrek gorantzakorik badirudi hartu duela, bai, eta etxan egon beharko dugunean, badirudi kontutan eduki beharko genuken errealitate bat dela. Eta bera, kirol instalazio publikoenak, hemen zaudetenak ez dakit errealitate hori bizi izan dezuten, imaginatzen dut, baietz. Hainbat arrazoirengatik, krisi ekonomikoa ere etorri zaigu, eta publikotik merkeagoa izan da ere, hainbatetan, nonbaitetik kendu behar badu jendeak, segurazki hortatik ere kendu izan du. Kontzeptuaren edo jarduera fisiko eta bizitza aktibaren kontzeptuen inguruko hausnarketa. Hemen ere aipatu delako, ez? Politikariak hitz egiten zuenean, eta oso celebra edo kuriosoa da zenola, apenas dagoen bera espektro politikoaren inguruan, alderik, denak berdintxu, bai? Badirudi hau zeozer aseptikoa dela, eta hori arriskutsua da. Zeozer aseptikoa danean, malo. Edo ez diote garrantzirik ematen, edo ez daki zer demontre izango da, baina ez da posible. Kirola eta jarduera fisikoaren inguruan, diskurtso, gatazkatsuagoko bat, diferenteagoko bat, ez egotea, bai? Argi daukagu, ni ez naiz hemen hasiko gai hauen inguruan, baina gu aktibo izateko diseinatuak izan gara, bai? Honetan ni baino gehiago dakitenak esan dute, pandemiaren, inaktibitatearen pandemia aipatu dugu, zenolako gaitz eta ondore dauzkan, baina berriki ateratzen zen liburu batetan, Daniel Liebermanen Exercise liburu honetan, argi aipatzen du, zenola gu jarduera fisikoa egiteko diseinatuak gaude. Hori bai, jarduera fisiko konkretu bat, bai? Ze askotan guk ere, kontu zebile behar gera zenolako mezuak transmititzen ditugun, bai? Hemen berak dion moduan. Azken batean askotan, jendea, ez dakit, entzuten zait, bai, jendea kriminalizatzen ari gara, ez duelako nahikoa egiten, ez duelako bata bestea egiten, egin beharko lukeen maila nahikoa ez duelako jasotzen, eta hori askotan kontramankorra izan daiteke. Zaten, nire egunerokotasunan badauzkan nahikoa zama, nahikoa problema, jarduera fisikoa eta kirola beste zama bat
beste ardura bat, bai? Hortatik, nik uste, berrikuntza hitz egiten dugun honetan, horren beste garrantzi ematen digun honetan, berrikuntza izan behar duena da, jendearentzako aukera erreza izatea, bai? Ez zama bat gehiago. Liburu hau egiaz interesgarria eta polemikoa ere izan liteke, ez? Nik uste irudi oso potentea dela Prongerrek egin bere liburuan erabiltzen zuen irudi hau, bai? Eta garrantzia dauka teknologien aritik, baina baita ere kirolari eta jarduera hortan gaude. Ikusi besterik ez gaude, aurrekontuak ikusi gu kirola deritzugun horri izema dedikatzen zaion. Egia da, perspektiba nola esan, sektorial batetik aratago, igual hirigintzako esparruan ere, kirol eta jarduera sustapen asko egiten dute, baina hori nola sartu gure kalkuluetan, bai? Edo alde edo kontra egiten dute, eta ez ditugu kontutan hartzen. Oraindik egun, hau ez dago manejatzen dugun triangelua, gure alderantziz dago, bai? Desorosatasuna bilatu, individualki, baina politikoki plano guztietan ere. Azken batean, gure sektoretik ikusten dugun, begiratzen dugun hori ikusten badugu bakarrikan, gauza txiki horietan igual gauzak eraldatzen joan gintezke. Bai? Azken batean, asko deserosoagoa izango da, Gipuzkoan barrena edo beste herrietan barrena proiektu ezberdinak sustatzen joatea. Uste dut erosoagoa izan daitekeela kiroldegi bat, esan nahi errezago da, hau da. Kirola hemen egiten da. Bai? Baina kirola zentzu ireki, difuso, likido, gaseoso batetan sustatzea, hori harrapatzea zailagoa da. Bai? Baina berriro diot, gobernatu egiten gaituztenak, baina guk ere boskatzen ditugulako, eta guk ere gure egunerokotasunean, Donostiko erdialdea, Gasteizkoa edo Denalako herriko zera esaten bai dute, kotxerik gabe, ez bakarrikan onartza, baizik eta sustatzea. Bai? Eta astensora beharrean, ez dakit, oinez, edo dena delako iraultza txiki horietan. Azken batean, egiaz sineste badugu, jarduera fisikoa eta kirola eskubide bat didala eta ez privilegio bat. Eskubideak borrokatu behar dira, batetik, baina baita ere bermatu behar dira. Eta eskubidea izatea ere esan nahi du, baliabideak eman behar zaizkiola. Bai? Eta esan nahi du, egiaz hainona dala uste badugu, periferietan geratzen diren horiek igual etorriko ez diralako, beraien bila joan behar degula. Bai? Eta azken batean egiaz horren ona baldin bada, sinisten badugu, naiz eta oraindik egun datu gehiagirik ez izan, eskubide hori landu beharko dugu. Bai? Bukatzeko eta kaso humoretik, ez dakit pixkat polemikoa edo izan liteken, ez? Baina erre irakurri eta geroko pelikulan, Cohen anaien pelikulan, ikasketaren inguruan halako elkarrizketa bat dago bukaran, eta niretzat pixkat polemikatik akaso bai, baina emankorra eritzen zitzadan, nahi? Ziako buruak eta agendak esate, zer ikasu dugu, Palmer? Ez dakit jauna, nik ere ez dakit arraioa, berriro ez egita ikasi dugula uste dut. Bai jauna, baina ez dakit ze demontre egin dugun. Bai jauna, zaila da jakitea. Arraioa, erditu gintuen ama, bai? Gure hontan ez dakit, badakigu gauzak, ez dirala batzutan ondo jun, baina ez dakit askorik ikasi dugun. Gure erakundeak ez dut uste datuekin funtzionatzen dutenik. Ez dakit irekia gauden ikastera eta eraldatzea. Zauzer bakigu igual aldatu beharko genula, baina ez dakit gertatzen ari zaizkigun gauza guztietatik, musukotik, distantziatik, hidrogeletatik edo hortatik aratago, askorik eratortzen dugun, bai? Edo geroratu diteken ikasketarik eratortzen dugun. Eta bukatzeko, hemen Aresoko plazan, benetan unkigarra egiten zaidan argazki bat, ez da nera argazki bat. Areson gaina ez naiz egon, baina frontoiko argazkiak bilatzen, esaten Aresora jun behar dut albezain laster, beraztegin eta ingurutan bai askotan, baina Aresonez, eta pentsatzen dut, hori ikusi nahi du nere burua, bai? Frontoi hortan, jolasean, eta uste dut, edo irakurketa bat nahiko nukena ikasketa honetatik da ere, kutsakor sentitu garen, bai, garai hauetan, gu geu, besteak ere kutsakor sentitu ditugu garai hauetan, arrazionak edo gure esparrutik ere kutsakor izaten saiatu beharko ginatekela, bai? Baina zoriontasunarena, irrifar txiki bat, zaindu, elkar maitatu, bai? Gauzak erraztu. Nik uste hori lortuko bageno, kaso hortatik, gure bizipen honetatik hori zikira ikasten badegu, gaitzerdi, bai? Eskerrak eman, ongi esanak hartu eta gaizki esanak barkatu. Badirudi ez dutela lorik hartu ez dagoan. Ez dakit, baten bat igual iruditu zaitor burukada bat ematen zula, baina...
Bueno, galderen txanda da. Momentuz galdera bakarra daukagu, QR-a ere hortzen daukaten, daukaguna, momentuz daukadana egingo dizut. COVID-19aren ondoren, estatuak funtsezko jarduera deklaratzen du kirolean, eta horren garrantzia aitortzen du 121% beza mantentzen duen bitartean. Gerta daiteke adierazpen hau COVID-19ak irauten duen bitartean medikuei eta erizainei egiten zaizkien txaloak bezalakoa izatea eta behin hori igarota borra jauretan geratzea? Nik ez naiz orakuloa esan dudan moduan, baina gauzak ikusita, sentsazio daukat hori, beza 21 jarraitzen badu, ez dago askoz gehiago esateko, horrek esan nahi du privilegio bat dela edo ez dela beharrezkoa. Gerora, ez dakit hori ikusi dugun eskema horretan, nik uste bereziki erreminta suabeak erabiltzen ari garela hori kudeatzeko. Etxean itxi nahi izan gaituztenan, itxi gaituzte. Diru laguntzak edo gauzak errestu nahiko balira, egin liteke, baina berriro diot hau, ez da nola esan politikare egiten zaien kritika bat, baizik eta guri gizarte bezala egiten diodan kritika bat. Politikariek bere hartura bat daukate, baina ikusi dugu Donostian kotxeak zentrutik ateratzen dugunean, hainbat eta hainbat kexatuko lirateke. Hemen gaudenetatik igual ez, baina inguruan, kuadrillan, familian, batzuek esango lukete hori zutela nahi beren eskubidea kotxean zentrora jaitxeal izatea. Oso ondo, beste galderarik ez dagoenez, Juan Aldaz, mila esker, utziko dugu.